Eskolan niko goratzen naiz, amak estimatzen zuen asko ikasketak egitea. Eta soldata horrekin nolabait jaten gendun, eta ni maristetan nengoen. Eta gero nire anaiape bai maristetatik pasatu ziren, beste 3 anaiak. Nire aizpak, ni gogoratzen duana, da ospitalean Hermanitas de la Caridad klaseak ematen zituten, josten apur bat, eta han egon ziren eskola bezala. Ikusten duan anik, apuran, neurri baten lotza ematen di, baina da, nire anaiak eskolara joen, eta gero ofizio antzerako bat ikasi maristetan, bertan, eta 15-16 urterako lanean zeuden fabrikan baten, ero bestean. Eta nire aizpak 16 urterekin krisiada. Areetan. Eta ni, 20 urteekin, apaiza egin arte, golperik eman bare, orain kontatzen zera, apaiza baino hobeto inorrez, esaten dutena. Apaizako beto. Bai, apaizako beto.